Hala da bai, ezina ekinez egina nahi bada posible da, esaldi hori ondo baino hobeto daki Aitor Frantsesenak, munduko txapelduna da, surfean, Kalifornian irabazi zuen txapelketa hori, ikusmen urritasuna dutenen artean, kategoria horretan, eta gaur guretzako ohorea da hemen gurean munduko txapeldun bat izatea, Aitor, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, Amani. Zelan gogoratzen duzu egun hura, munduko txapeldun izan zineneko egun hura? Egun bat ez delako behin ere ahaztuko, ez? Zergatikan hori irabaztia ez nuen pentsatzen behin ere posible izango zanik, eta hori konsegitzia, ez da egite, hitza falta zaizkite esateko zer dan hori niretzako, ez? Harin esaten da, munduko txapelduna, lehenengo oroitzapena, uretik atera zinen lehenengo oroitzapena, zer etorri zitzaizun burura, imaginatzen dut, familia, lagunak? Bai, eta urte guztiko lanak, ez? Porque bat baino gehiotan txasua handia honarren, hotza aukiarren, ureta sartu beharra, hortikan erten da fisikoa landu behar, gauza asko egin behar dira hori konsegitzeko, eta hori dana inda ertetzen danean aurreko gauza hori, ez? Etortzen daizu momentu txarrak onak, dana batea, bai, zuk esan duzun bezala gauz guzti horiek, eta... Emozio asko batzen dira, ez da, Aitor? Bai, esate dizut, ez dut baina aztuko, eta bigarrengo aldia, hirugarrengo aldia irabazi esan ezke hori, usten dut aurrenekoa hori zendala onena, eta ez dut baina aztuko, usten dut. Zuk etzen un espero horrelako balentria bat lortzea, eta zure ingurukoek, familiak, espero zuen alakorik egingo zenunik? Beak esaten dutenez, ni hain buru gogorra izan da, beak esaten zuten. Hori alabak esaten du, ez da? Alaba aparte zautzen diaten guztiak, ez? Beti esan diate oso buru gogorra naizela eta nire buru gogortasun horregatikan gauza asko inditutela eta beti aurre egiteko hortan buru horrekin jarri dituten objektibo guztia nire bizitzan konsegitu ditut eta hau beste gauz bazan, itia da ma zegoen ingo nula eta beraiek nire gata sinisten zuten eta horretzen da, ez? Glaukoma batekin jaio zinen, bazenekin noizbait itxu geratuko zinela, nola bizileike horrekin bildurrari aurre eginez? Egia esan da, bizitza oso askar bizitzen, ez? Zergaitik momentu bakoitzean nindet argazki asko atea, zergaitik banakin egun batetan pantalla dana beltzez geratuko zala eta hori aiatu baino lehenago nahi nun ikusi aldun gehiena, ez? Dazkat argazkia toki guztietatikan. Eta bueltatzen naizen bakoitzean toki horieta, argazki horietaz botatzen dut, ez? Zineitaz jute eman naiz berriro zineira Australia, esatea zu, opera jauzen aurrian gaude, ni badaki zer dan, ez? Gogorak hartzen duzu, ez da, irudietan zen eukana. Bai, beti botatzen dut buruan dakaten argazki guzti horietatikan, eta gainetikan hori munduan zehar bueltak asko manditut eta aldituten bidai gehiena inditut hori buruan eukitzeko zerabetikan. Banakin egun batetan hau gertatu ezkeo, hori buruan banakan horregataz bizitzia nakala, ez? Pantaila baltza aipatu duzuzuk iluntasunean bizitzea, baina zu beti saiatu zara iluntasun horreri argizpiak jartzen, eta beti gustoko izan duzun hori egiten txikitatik hasi zinen surfean, nahiz eta jakinda agian ez zela kirola proposena, ez da? Bai, itxian gainea oso zaianakan surfa egitea etxetikan erten daia, ez? Eraitikan eskubiko begila 14 urte egin galdu nuen, da eskerrekoa geratuta surfa kirol bat arriskutsua zan, eta ez zidaten errez jartzen surfa egiteko, orduan lagunekin juntauta, surfeo tabla batzuk hasi ginen egiten, izkutuan, eta surfeo tabla horiek sumarinua ematen zituzten, zela dian kriston pixuak inertetzen zian, zela dian dana berria zan da ikasi gehimertzan, eta surfe horietekin hasi ginen surfa egiten, da hortikan aurrea, pixka geota hobeto juten junginan egiten, geota hobeto surfeo tabla horiek, eta azkenian etxean onartu izan bertzuen surfa egitea, zer egitikan nahi eta ez surfa ingo nun, da hortikan aurra bizitza guztia, nire etxean, nire familia guztia, surfa izendai azkenian gauz bat naturala, ez? Niz baita ipatu duzu, maren arabera bazkaltzen zenutela, ez da? Ohitura hori hartuta. Bai, eta basarrian, azkenian basarri bat jaio nintzen, da handikan herrira jetxi ginean zarautzea bizitzea, basarri hortan tailar bat egin nun, surfeko tablana, eta aitak, amak, amonak, aitonak, dana surfeko tablakin aurrea atatzea biltzen zian, eta ez pentsau gaizki, golpe bat eman gabe, kristo ondo moldatzen, surfeko tabla oso fragila zian, eta moldatzen zian surfeko tablakin toki guztietara ematen, oso erreiz, eta esatu dizut, dana debekatuta eukita, azkenian dana surfa zan.
Aipatu duzu 14 urterekin galdu zenula ikusmena begi batean, noiz galdu zenun ikusmena? 4 urte bakarrik dara matzat itxua. 4 urte. Bai. Negoen, ni glaukomakin jaio nintzanetikan, beti itezian, ertatzezian operazio guztiak, begiak aurra eramateko, altzuen gehiena, 14 urtegin galdu nun bezala, eskubikoa, eskerrekoa bakarrik geratzen zen, da operazioekin ite zuen, altzuen denbo gehiena bizitzakin euki begi hori, operazio azkeneko ertatzezian berriakin, gauz berriekin da hori, eta gertatu zen azkeneko urtetan ja, tensioa, glaukoma da tensioa begian, hori ja ondo hartuta sakatenian, operazio bat ona ertentzanean, esaten dan bezala, a todo perro flaco son todo pulgas. Ninakan begia ja oso ikutua eta operazio askoekin da hori, eta zizan faiatzen kornea. Eta trasplante kornea bat egin ziaten, ez zuen ondo erten, begia retxazatu dintzun. Beste bigarrengo bat egin zan, eta bigarrengo hori ja 2 urte daramanean itxoiten 3. aiteko, olatu batetan egin zan goitikan bera, eta lertin zan begia. Lertin zan, baina behin ospitaletik atera eta barriro ere itxasora. Hombre, nire bizitza da, eta nire bizitza izen da, eta bizitza guztian esan da, bizitza gogorra dela, eta aurra egin behar dela, nola, nik lagoko eta egin gabe, ez, bueno, gehiena guztauta surfa, berriro probatu egin behar nuen. Eta nolako izan zen esperientzia hori, olatua, berriro hartzea? Aurreneko egunetan uste nuen, aurreneko pentsakera surfa nahi de berriro egin, pentsatzen nuen ezingo zala egin. Zergaitikan, zu pentsatu, zu movimentuan, pantalla beltz baten, hori esaten nuen, horrek mareatu egingo ezin da, baina, bueno, probatu eta egun batetan 3 hilabete horrela erten itzalaia ospitaletikan, eta ondartzatik gani joan pasiran, da entzuten nun txikila zegoela itxasua. Eta lagun batekin ni joan, da esan nion, uretan nahi esartu. Ez sartu, zergatik puntu askazu begian, da esartu. Baina ondo ezagutzen zaitu, eta barzekiten azkenin sartu egingo zinala, ez da? Eta piztinako betaurreko batzu jarri nituen, sartu nintzen, da hor konturatu nintzen, itxasuak, ni bakarrikan egon da, eta nire sentido danea jarrita tope, itxasuak gauza asko esate zideala, ez? Nola jarritan eguen, okertuta, ondo jarritan eguen, noiz etortzen zan olatu bat, porque olatu bat etorrita, pasata, planu bat zegoen da beste olatu bat etortzen zan, eta kontura nintzen gauza askota gataz, eta arte nintzen olatu bat hartu gabe, baina posikan, porque pentsatzen un berriro itia bat zegoela. Beste zentzumenez laguntzen zara, ez da? Bai, tope. Zertaz laguntzen zara, Aitor? Gehiena entzumena niretzako behar laguntzen di gehiena, zergaitikan olatuak azpitikan pasatzeko, nik soinugatikan badakin noiz datoran espuma, eta beko aldetikan pasatzen dut. Olatuan ni joanian badaki parran noiz datoren, o sekzio bat parran eroitzen danean, soinugatikan badaki noiz daun, eta beko aldetikan pasabareten, ogoiko aldetikan. Eta abiadurare, belarriak, soinuak ematen dit, abiadurare bai, segun surfeko tabla, burrundatatzen duen. Leno, surfeiten nunean, gauza asko gataz etza konturatzen zergaitikan begitatikan botatzen duzu eta gauza askoi ez diozu importantzia ematen. Informazio hori ez da barneratzen, ez da? Gero ja behin galduta, beste zentzumen batzuekin lagunduta. Eta orduan hori gehiena belarritatikan botatzen dut surfa egiterakoan, eta gero beste gauzetaz, bai aizia, bai, porque arpegiko hile guztiak ere ematen dizkizue, datuak ematen dizkizue, zu basuaz ibiltzen toki batetik da, pareta badakasunean, geratzen da, ez dezula ezer notatzen, paretatik hartetzen zea, eta ja notatzen zu zozer. Gauz horiek, arpegien hiliak eta dan ematen dizu informazioa. Eta hanketan ez, zuk zapatilak eramaten dituzu, zapatak, eta ibiltzen zaudenean, zu notatzen duzu zapatila eukita, nun dagoen lixo, nun dagoen desberdintasuna lurrian, da bar, ez? Bai, oza, nik ez nun pentsatzen hainbesteko izango zanik beste sentiduak hainbeste indar hartzen zuten. Horiek desarrollatu egiten dira, ez da? Bata galtzen danean besteak indartu egiten dira, edo bitzate harreta gehiago jartzen da, ez da? Desarrollatu denboakin, baino egiten dana da, zure burua esaten du, bueno, nola konturatuko naiz gauzetaz? Beste gauzetaz botatzen, ez? Osa, esan dizuten bezala, ez? Ni pertsona bat heltzen diotan mendikan da bak, fina dagoen. Txampon bat eroitzen zait, eta segaitik nola eroitzen den, segun soinu batikan baki nun dagoen da. Normalki jun eta hartu egiten dut. Zu behi ikusten diazu negi etxian nola moldatzen aizen,
eta flipau bituzu, jendia flipau bituzu, ez? Bueno, emetik ikusi zaitut eta harrituta geratu naz, Aitor? Ez, eta esate dizut, azkenean ez nik usten dut pertsona guztiak arazo bat dakatenian, sentido bat falta zaienean, beste sentidotaz asko botatzen dugu, ez mazea, pertsona bat ez pasibo zeana, ez? Baina pixkak aktibo temazea eta pixkat bizirik biltzen mazea, ni uste danak botako gendulega o botatzen deula beste sentido bataz, Bakarrik sartzen zara uretara? Udaran bai, udaran egunian zehar bate-batekin sartzen naiz, normalki bate-batekin sartzen naiz. Baina neguan, udaran, gauetan bakarrikan sartzen naiz. Zergatik udaran hainbeste jende da Zarauzko hondartzan ezin dela ia surfain. Orduan, iten deteran udaran gaubian sartu. Bakarrikan. Baina bestela iten dut Ibon Ilarramendikin eta beste lagun batzeoekin laguntzen diatena. Bueno, herri guztia laguntzeit, sartzen naizen bakoitzean. Danak ezagutuko zaitu, Ba, eta jendia oso ondo portatzean erekin. Eta esaten duen bat baino gehi esaten duen bezala, ez? Leheno olatuak hartze zuten, leheno olatuak hartzen ditun, bai? Baina guain esatu guain dikan olatu haunak hartzen ditutela guain leheno baino, zer dikan jendiak ondo aukeratze izkie olatuak eta olatu honenak neila etze izkie bat maio gehiotan. Eurek dira zure begiak, itxasuan? Barkatu? Eurak dira zure begiak itxasuan? Bai. Ibon aipatu duzu, baina senidea, familiak, lagun pila bat albuan, ezta? Bai, baina esatu izut, jendian erekin danak oso ondo portatzea. Nik Zarauzko jendia da kanpotarra bai, lehengo igandian kanpotar batek zautu intzian eta negoen neska txiki batekin, da neska txikia hori olatu hartzen demo guztia hartzen zegoen, eta beko aldian ibiltzen zen, eta kanpotar horrek esan zian, jo eta ayudo, eta kriston olatua jarri zizkian, eta esan dio, eskerrik asko, eta beste bat nire kasuain, nik laguntza beti berdet, eta jendia oso ondo portatzen erekin. Zan beharra dago orain lehiara itzuli zarela, surfean zabizela, baina betidanik entrenatzailean eta nire bilitako zara Aitor, zeuk sortu zenun, lehenengo eskola, eta zure eskuetatik pasatu dira surfista esanguratsuak, Aritze Aranburu bezalakoak? Bai, suerte hona eukiet horiekin topatzia, ez? Beraiekin topatuta hasi ginean proiektu batzuekin, da lan polita ingendun, da iatu zian behar nahi zuen tokiraino, ez? Bai hasi muñain, bai Aritze Aranburu, bai Eneko, bai jende asko, ez? Eneko Azero, eta holako jende askok nire gana etortze zian, nik lagunduta, baino beren lanakin, nahi zuen tokiraino aiatu dira, ez? Eta horrek kriston posa ematen dit, ez? Beraiei, porque gainean nire momentu txarre batetan harrapatu ziaten, ez? Zergaitik nik arazoa eukitzen hasi nintzen begilekin eta momentu horietan txapelketak laga izan behar nun, zergaitik nik arazoa handiak hasi nintzen eukitzen eskerreko begilekin, eta psikologiki asko lagundu zian beraiei laguntzia, nahi gustatutako gauza egiten, ez? Nik nahi nun segi txapelketan ibiltzen, baina ezin nun, zergaitian begileak ezin laguntzen, eta beraiei laguntzen, nire arazoak ahaztu egiten ditun, ez? Hori da, satisfazio handia izan behar da, ez da? Horrelako surfistak itxasuan ikustea, txapelduna direla ikustea, eta hori dena zeure lanaren emaitza dela, ez da? Zuk ezin duzula itxasuan ibili, baina, behintzat beste lagundu egiten duzuzela beste danak. Beraiei ikusten bere topea hobea nahi zuen tokira jatzean niretzako oso betagarria zen, ez da? Orduan, hori, urte askotan indeu gauzak ondo, eta guain nik itxua geratuta, posibilidadianakan berriro bueltatzea txapelketa egitea, eta horrek, baino gehiotan esateat entrevistetan, zergaitik emozionatzen nahi zen, normalki horregatik handa. Eta normala da. Bueno. Normala da. Bueno. Idazle lanetan bere bai, Aitor. Idazle lanetan, hemen dekogu, 3 liburu idatzi dozu zelan, Las olas contadas, Querer es poder eta A tope. Izenburuak oso baikorrak dire, eta, bastakik, kointadazu apur bat, zertan datzan, liburuak, lehenengoa usteo dela, hasi berrientzako, ez da? Surfen hasi nahi baldin badugu? Bai, Las olas contadas da, niretzako ikasi behar dan aurreneko gauzak surfa oso errexago nahi baduzu hasi, eta zeuki berdezu kontun, mina ezartzeko, arazoak ez eukitzeko, ondartzetan, jakitea zer dan korriente bat, nola puskatzen den olatuak, surfeko tablak handiak izan behar dituztela, zabalak, estabilidade gehiago eukitzeko, zek gauz euki berdia kontun surfa errex azteko. Zergaitian gertatzen dena bat baino gehiago, gu gure gaztetan bakarrikan hasita
zuk 2 urtetan aurre egiteko surfian denbo asko berdezu ondo ibiltzeko. Eta liburu honekin, dagoen dauden eskola guztiekin, asko errestasunak ematen direla, errestasunak daude, orduan errestasun horiek aprobetxatu eske oso azkarri ikastezu surfa egiten, orduan ez zeon ezerre idatzita eta liburuari atea genuen, las olas kontadas. Ze gomendio emango zenioke zuke surfean hasi nahi duen pertsona bati? Nik esango dizu saiakera hainbatetan egin dudala, ez da lehenengo aldia, baina hasi eta utzi. Egia da, azkenean zure liburuak esaten dauen moduan, ez da nahi bada, posible da, baina garrantzitsua da nahi izatea. Bai, nik esango nuke aurreneko hasieran izen berdala udaran, zergatik ura asko zeberoa dago, eta horrek asko errestatzen du zergatikan bestela neguan traje loria jantzi behar dituzu movimentuak asko eskaxago dia, orduan udaran hastia, zergatik urberuak asko laguntzen du, geho surfeko taula ondia, zabala eta aleinak beti izan behar dituzte bigunak, guain materiala eskola guztietan bigunak izaten surfeko taula, golpiak ezartzeko eta golpi hartzen baituzu ez mosketak o mina hartze, errestasun hori mina ez eukitzeko esartzeko. Eta hori, liburua letzen maue, asko ikasiko dutela, baina hobeto dala eskola batetan hastia. Entrenatzaile lanetan jarraitzen dozuzuk, Aitor? Zarotzen? Bai, animatuko dugu jentia gazteak bertara zarotzera, bertara joateko munduko txapeldunarekin. Ez dakit erraunkaren bat geratzen zaizun, Aitor, munduko txapelduna izan ostean, ez dakizte zerbait handiagorik dagoen, zer egitea gustatuko litzaizuke? Bueno, gustako ez daidana eta hortako prestakuntza egiten nahi naizena da, berriro urte gehiotan aber dakatean berriro egitea ez. Urte honetan hasi nahi ja prestakuntzakin, aber berriro irabazten duten. Eta, bueno, hortikan aurrera bigarrengo komilakin gaude, eta gero estatuan zehar hain naiz ibiltzen oinez, eta buelta guztia nahi diote eman estatu guztia, eta indeia Elizondotikan eta Lagadet Laredon, eta egiten dut dakaten momentu bakoitzean igual ez dakatela entrenamientu ikan o momentu bat dakatenean, eseritauen berren etxian, ibiltza juten naiz. Eta egiten dut etapaz, nahi dut penintzula guztia hueltaman. Bueno, baia, desio guzti horiek betetzen dozu zen. Eskerrik asko, Aitor, gurean egoteagatik, eta plazer bat izan da, munduko txapeldunarekin egotea, transmititzen duzun baikortasun horregatik, eta horrela segi, pozik eta bizipos horrekin. Mila esker eta dakizuen nagoen, beti horregongo nahi zuen momenturako. Oso ondo, eskerrik asko, Aitor. Mila esker.